Mila esker Bizkaiko Euskara eta Kultura Saileko Foro Diputatua. Egunon guztioi. Buenos días, bon dia, bos días, good morning. Mila esker, eskeranitz, muchas gracias. Azken batean, Euskaltzaindiaren izenean, jardunaldi hauetan, dialektologiari buruz gogoetak egitea ez da berria. Bigarren nazioarteko dialektologia jardunaldiak dira, eta nik esango nuke gure historian ere ez dela berria. Hasieratik bertatik izan baigenun, Iker sailean honetariko kezkak. Irizkizunde hirukoitza hortxe dago, argitaratuta dago, guztion eskura, eta berak erakusten digu behinola Euskaltzaindia sortu zuten haiek zeukaten kezka eta ardura. Non baitetik hasteko beharrezkoa da zer dugun ezagutzea. Eta zer dugun hori ezagutu ahal izateko behar beharrezkoa da ezinbestekoa esango nukenik herri-herri joatea, ikustea, biltzea, sailkatzea eta gero hortik ondorioak ateatzea eta nola ez gizarteari berriro eskaintzea. Horretan jardun du Euskaltzaindiak gure atlasaren bitartez luze gainera jardun du, luzea izan baita datu bilketa, luzea baita, nola ez, eta hala onartu behar dugu, egitasmo akademiko eta zientifiko bati dagokion bezalaxe, luzea izan baita, horren zailkatze lana, horren biltze eta zailkatze lana, eta nik esango nuke, luzea izanik ere merezi izan duela, eta batez ere aukera aparta eman digula, betidanik izan dugun bigarren helburu horri heltzeko. Hau da, Iago Saile, Euskararen erabileraren ikuspegitik, gizarteratzeko eta Euskaldunok eurok jartzeko euren Euskararen errealitatearen aurrean. Atzo erakusketaren inaugurazio ekitaldian esan genuenaren aitik gaur hasten gara jardunaldi akademikoak. Orduantxe esan nuena berriro azpimarratu nahi dut, Euskaltzaindiaren ongietorria emateaz aparte. Baldin eta badakigu zer daukagun, hortik egin beharko dugu aurrera. Lortu dugu testigantza, lortu dugu argazkia, argazki hori kaleratzen ari da, argazki horrek ematen digu, behar bada egunen baten diakroniaren historiatik edo diakroniaren ikuspegitik oso baliagarri izan daiteken hizkuntzaren aurpegia, hizkuntzaren ikuspegia une jakin batean. Baina horrek ez gaitu ase behar. Horrek eskatzen duena da aurrera aitzina joatea, eta errealitate berriei muzin egin gabe, errealitate berri hoien aurrean lan egitea. Horretara bultzatzen gaitu. Seguru nago, bestaldetik, horren inguruan jardun beharko dela eta horren inguruan jarduteko aukera hemen, gaur, hasiko dan jardunaldi honetan, horretarako abagune ezina proposagoa dugula. Baina gure mendeurrenaren garaian, behar beharrezkoa da abagun hori baliatzea. Ez bakarrik zer egin dugun ikusteko, ez bada zer egin behar dugun hausnartzeko, gogoetatzeko eta etorkizun hildo batean jartzeko. Hori da gure helburua, hori da Euskaltzaindiaren helburua, hori da Euskararen Akademiak duen helburua. Batasuna
ez da era berekotasuna. Batasunak ez du ukatzen euskararen kaleidoskopioa. Aldiz, batasuna oinarritzen da, batasuna aberastu egiten da, batasuna osatu egiten da, euskararen kaleidoskopio hori, euskararen prisma hori eta prisma horren kolore guztiak berne barnean hartzen dituenean. Eta hartzen dituenean, eta ez bakarrik, behar bada euskalkietatik datozenak, ez bada gaur, hiztun berriak ditugun hoiengan ere jasotzen duguna, hoiengandik jasotzen duguna ere kontuan hartuta. Beraz, hori da gure espiritua. Aldez aurretik, eskerrak eman behar dizkiet gurekin partaide izango diren islari guztiei, eskerrak eman behar antolakuntzan aritu eta ari diren guztiei, eta aspalditik esaten dudana errepikatuko dut. Ekin eta jarrai. Mila esker.